Poltsa. Zuentzat. Guretzat. Bai.
Urrez beteta da. Kaixo, arratsaldeon, gaur txotxioka ikuskizuna ikusi dugu itxasok azestu diguna, Berlanga Etxagarren txitoen historia oinarrituta dagoena. Nola bururatu zitzaizun historioa? Ba, bururatu Bernardori, eta guk ikusi genuen oso politxa zela, bai, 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 eta, bueno, esan ginen bau, egiteko txontxon joioekin nola egingo genuke, eta hola gazi ginen prestatzen da, hau atera da, bai? El plan salto al tren filmeko irudiak aukeratu dituzu, zergatik film hori? Ui, ba, posten naiz hori zu jakitzea, eta txik hori da oso lan honen jurzula, da Granda salto al tren, eta hasi ginen Bernardoren obran azaltzen da Bakarti James, bai? Eta hasi ginen, ba, film, oesteko filmeak ikusten, baina bakeruenak pila bat. Eta, ba, bueltak eta ba, eta dauku lagun bat, dala Asier Altuna, bera egiten duena zinea, bai, esatzen duzu bertsolari, eta egiten duena, bera da gure herrikoa be bai, da lagun laguna, eta berak esan zigun, daukan lagun bat, ingles bat, Madrilen daukala gauza asko, oso interesantiak, eta ere berakin hitz egin, da berakin hon ginen, da esaten ginen. Ba nahi du zehozer laburra, baina bakero bat azaltzen da, a ber, nola egin genuen. Eta ba, daukatau, eta bialdu dauku, gainera egiten du, Super 8 esaten dana, bai, da pelikula, ez da bideoa, entzuten duzu noin, zarata hori krik da, benetako Super 8 bat. Da, haulan, Madrileko inglesa da, baina Madrilen bizidan gizon oso jatorra, oso makua. Tauntan, kompainiako da zarete, zema pertsonaren hartzen dutxo parte? Ba, espektakuloretan lau. Tekniko bat eta hiru aktor manipulada. Aktoreak eta erabiltzaileak, bai? Lehenengo aldia da Tolosan zatozen ez, egon geha, ba, espektakulo guztiekin, gisa. Mintzako espektakulo guztiekin egon geha, eta txiotxokakin egon ginen aspaldi, zatzik. Txiotxoka daka 15 urte, ja. Oin berriro hasi geha urten, baina oindala 15 urte, orduan. Kloti, Tapio eta Tximata dauki urte asko, baina beti urte berdina, da, magia. Katolosako publiko hona da? Super hona. Zaudete oso oitxuta, gauzak ikusten, da oso hori nabartzen, igartzen da, ez? Oso, gaina oso, ba hori, jakintxua zeratea, azkenean hainbeste. Gauzak ikusten, zuebe ikusten da oso zeran hona, zera txarraua, zera, ez? Bai, oso publiko hona. Zenba demora tardatu dute horra prestatu? Ez nahi zagoratzen baina, bon, ba igual, azte esan gu egiten du dena, bai? Bai pentsau, bai eszenografia guztia montatu, bai panpinak egin, dana, musika be bai lortu, gauza lortu, ba igual, lau bat, bos bat hilabete bai. Zer materiala zaude egitea txintxo ginoak? Nola? Materiala. Ba, bera, Tximba, Pio eta Txiton eta Kloti eta Matxo die eskuma da, bai? Eskuma, eta gero dare arrautza, gero erabiltzen du itzalak be bai, baina honen guztia die eskumazkoa, bai? Eta arrautza? Arrautza die plastikozko plastiko gogorra. Eta ikusten dana, bosta arrautz horrek dantzan egiten duenak, bai? Hori da argi beltza erabiltzen dugu, badek ez dute, margotu fluorescenteko pintura batekin da efektu hori erabiltzen dugu. Baina bakarriko, zaitxik, oso polita da efektua, baina ez da asko erabili behar bestela nekatu itxen dugu. Horren da, hori ez, nahi ginoan hori bakarrik egitea. Txikitatik zukazun pentsatutatik? Bueno, ni txikitatik nahi neban gauza asko. Eta nik ikasen, bueno, aktoresa naiz, edo, bueno, antzerkia egin dut beti, eta gero hasi nintzen, ba, bebait titereekin. Baina ni beti da nik egin dut antzerkia, bai, hasi nintzen institutoan, eta, bueno, gainera titereak oso mundu politxa da, ez, eta hori hasi itxuan, kontatu nuen, ba, nire bidea zala, bai? Zaila alda hau txar jartzea?
Ez, zuek behiten duzute, ez da, zaila. Ta, ezate konfunditzen edo nazten? Ba, askotan bai, ez da igartzen, baina bai, baina improvisazio pizkat be egiten dugu. Eta, bueno, ja urte adia orduan, ba, gozatu egiten dugu, ez? Askotan, bata, gauza, diferente bata esaten badut, erne honbia za, ez? Ez bakarrik ikasitxako gauzak esan baizik eta jakitzea zer esan duen oin da, ui, hori ez da beti esaten, baina nik honbien ez, ez? Esaten dana al loro, ez? Baina, bueno, ez da, erreza da. Bueno, ba, eskerrik asko guztiagatik eta zuenak emanan direnatik. Ba, oso ondo, mila esker zuei etortzeagatik eta lan hau itxertek, eh? Lan politxe itxeko zu eta.